Kaixo artistak, hementxe gaude Ñoñostiko hirian 6. kapituluan. Eta ikusten duzuenez, hementxe zeo zer egin dut. Zer egin dut? Hartu dut inclinar terreno aukera eta jarri dut pizka bat handiago horrela. Ze nire asmoa baita gero hementxe kostaldea sortzea. Eta nire ustez, penintzula hau nahiko txikia delako. Orduan pizka bat ireki dut. Ados, ikasiko du. Eta bigarren kontua, nola esaten den sostenible. Sostenible esaten da jasangarri. Bai, jasangarri. Eta beste gauza bat, etxe hauetan beti arazoak sortzen dira, orduan, zelan egiten da hori? Edo honekin, edo bestela, eskumako botoiarekin, klik. Eta ja desagertzen da. Edo horrela, edo eskumako botoiarekin. Klak, klak, kenduko ditu. Zer kexatu baina ez dutela egiten. Orduan, hortxe doa, oraindik etxe hauek ez dute egin eguzki plakena, eguzki plaka batzu badu, baina oraindik lorategi vertikalak ez daude, poliki joango da. Orduan, nire beldurra hemen zen ura agian norabidetik aldatzea, baina ez du egin. Hemen arrasto batzu daude, mugituko ditugu, eta horrela, ez, honekin, epa ez, horrela, mugituko ditugu, jolin, ezin da, ezke da, moia, bai moia, eta ideia berbera egongo da honekin, jarriko dugu horrela, eta horrela penintzula, izango da asko hobeto eraikitzeko eta guzti. Ikusten duzue kolore desberdina daukala, ezta? Horrek ze esan nahi du. Baldin eta zein lekutan gauden, gauza batzuk eta beste batzuk daude. Non zaude. Bai, hau zezen. Alde batetik, granjak eraikitzeko, basetxak eraikitzeko, bestetik petroleoa, beste bat, holan, basoak zuaitzekin, eta azkena, hemen ikusten da, harriak. Orduan hauekin, industria desberdinak egingo ditugu etorkizunean. Basoarena, basetxeak, granjak, harria egitekoak, eta petroleoa. Oraindik hori ez dugu egin, poliki. Beraz, momentuz, zelan doa gure birziklatzeko zentroa. 2 kamioi baino ez, kezkatuta nago, ez dakit. Agian eskaera txikia dagoelako oraindik, zelan doa hezkuntza. Hezkuntza, ikusten, aldatu dena pizka bat. Orduan ja, etxe gehiago daudenez hemen, beste eskola bat jarriko dugu. Zelan jarriko dugu, horrela, ez dut formatua polita izan dela, eta parketxoa jarriko dio. Ze parketxo? Bai jolasteko agian etxetxo hau, edo zein jarri dugu hauze, edo jarriko dugu haundi bat. Zelan deitzen da. Para perros ez, gran parque infantil, jarriko diegu horrela. Ingo dut txantxullitoa, ez. Uste dut sartzen dela. Ze begiratu, mugitzen badut pizka bat, sartzen da gutxe gara. Hori mubidekin, gogoratu. Mubit eta anarki jarrita bat dago. Anarkirekin batzutan, muga batzuk daudenez, kentzen. Oraindik ez da ikusi, jendea pospozik, arazo bat gertatu da, baina polizia hortxe dago. Poliki, poliziak erabiltzen ari dira, gartzelak nahiko beteta daude, baina momentuz ondo goaz. Industria eskaera handia dago, beraz, industria jarriko dugu. Baina industria jarri baino lehen, zer egingo dugu? Jarriko dugu dana maila berean, a la altura del objeto. Horrela. Ura badago, ura dago, eta horrela. Ja ideia zein izango da, industria zein puntutaraino heldu.
Hemen agian gauza bat txartu eginda dago. Ea ondo lotuta dagoen errepide hau. Uste dut baietz. Baina etorkizun batean aldatuko dugu. Ja gutxi barru, etxe hauetako kaleak agian aldatzen hasiko gara. Ikusten duzue trafiko handia dagoela? Agian trafiko handi honekin hasi gara pentsatzen autobus bat jartzen. Kapitulu honetan agian lehenengo garraio bidea jartzen. Ze ez da bat ere zaila. Hala ere, eskaera handia dagoenez, dena eta saiatuko gara denda batzuk ere ekitzen. Nola ere ekiko ditugu? Nire ustez horrela. Lau hemen, beste laukoak hemen beste bat, eta beste bat. Agian logika dauka horrela jartzeak, ezta? Parkea jarri duen ez hemen jendea pospozik dago, agian hemen beste bat jarri aldugu, aurrekoan jarri dugun bezala zelan jarri aldugu, saskibaloiko zelaia, txantxuio horrekin, begiratu, uste dut horrela sartuko dela. Begiratu nola egingo duen, mugitzen dut, horrela, eta eskolako zuhaitzak eta saskibaloiko zelaikoak lotzen dira. Ikusten? Interesgarria. Horrela zer lortzen dugu, jendea posago bizitzea parkei begira. Industrietan ez dago hainbeste, baina beno etxait importea. Zelan dago trafikoa, ikusten? Hemen agertzen da jendea topera dabilela, gara sartzeko. Zergatik ze hemen etxe gehiago daudelako. Ikusten? Orduan, horrek suposatzen du trafiko gehiago. Zeia ikusi duzu, ez didala usten semaforoa jartzea edo kentzea. Agian akatz bat egongo da, edo agian honekin egin behar dut, baina ezki hau oso mod komplikatua da. Ez dakit usten didan, ze hemekin, ez. Baina behintzat ni jarriko dut hori. Nagusitasun handia, prioritatea handia eukitzeko kalea izatea. Eta agian horrela eginda, ja semaforoak desagertu dira bai. Duan egin trafiko hobea egon gara. Ikusten nola industria gehiago jarri den eta oraindik eskaera dagoen, agian hau aldatu aldut. Eta beste bat sortu aldut. Gainera, beste bat horrela ere bai. Zergatik, eskaera handia dagoenez, jendea topera dabilenez, aurre egiteko. Uste? Agian pasatu naiz, agian bai, baina beno. Ur pizka bat, nire tok, bai, horrela. Ja gehiago ez dut jarriko lasai, jasangarriak izango garelako. Hor dago industria topera, eta agian hurrengo aukera izan daiteke hemen beste bi jartzea. Usten? Beste bi, baina beste bi nola? Forma desberdinak emateko, ezta? Politago gelditzeko. Eta horrela, zer dutzen zaizue. Hemen ja ezebe, zeo zer egingo dugu etorkizunean. Por txerto, elektrizitatearena, ja aurkendu aldugu. Nola horrezten dugu. Eta hori bai, dirua hemen azkenean, begiratu zenbat diru irabazten dugun. Ordan, hainbeste diru irabazten dugunez, agian errekurtso gehiago jarri alditugu kapitulu honetan bukatzeko. Eta zein izan daiteke, subiltzaileak egotea. Ikusten zelako arriskua dagoen sute bat egoteko, beraz, nire ustez aproposa da bat baino gehiago jartzea zebitu. Bat jarrita, 6 kamioi daude. Handi bat jarrita, 25. Baina jartzen badut nik normalean ez dut ikusten,
jolas honetan edifizio handiagoa jarrita zerbitzu hobea egotea. Orduan agian hobeto, zebitu. 25 dira. Eta hemen 6, 12, osea, 4 aldiz gehiago daude. 4 aldiz garestiagoa da. 500, ez da 4 aldiz. Dirua aurrezten da, baina ni momentuz ikusten dut aproposago. Hementxe bat, errotondan honetan bat, eta gero agian beste errotonda honetan beste bat, baina agian gehiagi da, ea nola doan arriskua, eta ikusiko du. Ikusten duzu eskaera? Ba, eskaera honi erantzuteko zer egingo dut, auzo desberdin bat sortuko dut zuok ikusteko, auzo europarra, deitzen dit urbanita, logro desblokeado jartzen du. Eta zer sortuko dut? Auzo desberdin bat. Auzo hau izango da Europea Suburbia, behitu. Estiloa, edo Modern City Center, edo European Suburbia, edo Europeo. Ez, jarriko dugu Europeo, ze gustatuko zaizue. Orduan, Europeo, eta jarriko ditut etxeak. Ikusiko duzu, zein politak izango diren. Hemen egongo dira etxea hondiak. Beno, eta hemen ere bai. Ez, hainbeste ez. Horrela, eta horrela. Eta ikusiko dituzu zelako kurioso hartuko diren. Agian horrela, jarriko dietura. Horrela. Utziko dut prestu hurrengorako. Agian ur gehiago. Elektrizitatea ziurraski gutxi barru txarto joango dela, agian pentsatu beharko dugu beste zeo zer jartzea. Eta kapitulo honetan ziurraski zerekin bukatuko dugu, autobusekin, ez oraindik ez dugu egingo. Ba hori, etxe polita hauek ikusten. Beraz, emango diot abiadura. Den eskaera ere dago. Jarriko dugu handiago. Eta European estiloan, ikusiko dituzu edentak, ea nola gelditzen diren. Eta agian elektrizitate gehiago jarri beharko. Eta zer, heldu da momentua, ezta? Nola egingo dugu? Honako errepide bat jarrita, logikoa delako, jazta. Zergatik emango dute hainbeste buelta. Horrela lotu. Horrela lotu, eta hemen pizka bat gehiago jartzen. Honekin kontu zibili behar dugu, txarto Mikel, honekin kontu zibili behar dugu, ze batzutan behera doa. Ikusten, kasu honetan gora doa, baina batzutan behera, eta arazoak sortzen dira. Beraz orain, suabe jarriko dut, bestela liada izango da. Eta ikusten duzuenez ez dago mailakatuta, baina truko bat, eta listo. Pero dutxartos egitea, a la altura del objeto, eta suabe, Mikel, azila txetxe. Eta begiratu Europar estiloa, ze kurioso. Honekin bukatzeko. Ikusten edifizioak? Ba, bere estiloa dauka. Barneko lorategiak be bai. Hemen normalean jendeak esaten du 10rekoak ez jartzea, baizik eta 15, eta horrela erdian patio bat uzten da, eta politak ditzen da. Ura! Nonbaiten ez dago hurik. Zer izango da aurreko... bai, aurrekontuak, ja. Aurrekontuak, ja. Ondo jarri behar ditugu. Igoko ditugu. Orain.
hemen txarto omen dago. Listo. Bueno, zer deritxozu, zelan ikusten duzu. Bueno, hemen ja trafikoa egongo da, Orduan agian errotondago aldatuko dugu, hemen iribide bat jarriko dugu. Auskaro, jo, ematen du, ezta? Zer ematen du? Pentsatu, behitu zelako trafikoa dagoen hemen, nola sartzen diren, gogoratu polizia, zubiltzaileak, birziklatze zentrua. Uste dut jolas honetan akatz bat dagoela azkenengo egunotan. Ze horrela agertzen delako, hala ere zabor gehiago jarri beharko dugu. Eta pena, ezta? Behitu zelako kutsadura dagoen. Elektrizitatea ja, hasi da. Truko bat nahi duzue jakin? Apuratu nahi badugu, igual dugu aurrekontua. Tope. Eta orduan, hauek, 8 eman beharrean 10 ematen dute. Ze euneko ez, euneko baino gehiago ematen dutela. Eta horrela, kapitulu honi amaiera emango diogu. Begiratu ia zea ondi dagoen industriagunea, beste auzo bat sortu dugu, guzti dugu bestea, joango gara pentsatzen ze izen jarri. Hurrengora arte.